Urde arte, pena, baina zorionak bigarren postua lortu dezu gaurkoan Elgoibarko Etxanizen oroimenezkoa. Lasterketa oso ondo kontroluta eraman dezu, taldearekin batera iesaldian sartu zara. Gero pena, indarrak izan dituzun arren jotzeko azkaraten, sprinta ez dela zure gauzarik edo zure alderirik onena, baina aldere bigarren postu bat oso sendo gaur. Bai, azkenean taldeak karrera nahi izan dugun bezala eraman dugu. Beti kortetan jendea sartzen genuen eta komenizitzaizkigun taldetxoak joaten ginen aurrera. Eta horran duzun bezala bukaeran indarra zegoen, baina esprinako indarrak faltan, eta bigarren postuakin pozik. Nola izan dira azkeneko kilometro horiek, bazenekan inolako esperantzarik esprinten irabazteko? Banekien esprintan irabaztea zaila zela. Horregatik azken kilometroan erasoa jo dut, baina Kajarroaleko txirrindulariak eixe jarraitu nau, eta azkenan esprinta irabazi dit. Zaitu oso konfiantea ikusi lehenengo jetxieran, lehenengo tartean, ezin duen ez tartea handitzailera lan egin. Jetxieran, saiatu naiz arnaz pixkat hartzen eta ez esgatzen, baina saiatu gara, ongi jeisten. Zorionak. Mila esker.